Kaixo kazetaguneko lagunak ongietorri bideo berri batera. Gaur zure navigazio esperientzia erabat eralda dezakeen gai bati buruz hitz egingo dugu. Google Chromen luzapenak. Tutorial honetan zer diren, zertarako balio duten eta garrantzitsuena, nola aurkitu, instalatu eta kudeatu ditzakezun azalduko dizut gaur bertan erabiltzen hasteko. Az gaitezen. Chromen luzapena nabigatzailean instalatzen den software pieza txiki bata, funtzionalitate espezifiko bat gehitzeko. Gauza asko egin ditzakete. Publizitatea blokeatu, email bat idaztuzun bitartean zure gramatika zuzendu, zure pasaitzak antolatu edo atsedena hartu behar duzula gogoratu. Zure produktibitatea eta segurtasuna hobetzen dute eta interfazea personalizatzen dute. Hedapen ofizial guztiak leku bakarrean aurkitu ditzakezu. Chrome Web Storean. Oso ondo, goazen praktikan jartzera. Hasteko Chrome Web Store ireki beharko duzu. Googleen bila dezakezu edo zuzenean sar zaitezke Chromen menutik. Behin barruan 11 kategoria ikusiko dituzu. Erabili bilaketa barra behar duzuna aurkitzeko. Adibidez, ohar azkarrak hartzeko luzapen bat bilatuko dugu. Luzapen batean klik egitean deskribapen bat ikusiko duzu, argazkiak eta garrantzitsuena beste erabiltzaile batzuen balorazioak. Izarrak eta erabiltzaile kopurua berrikustea gomendatzen dizut beti, fidagarria dela ziurtatzeko. Instalatzeko sakatu gehitu dioen botoi urdina. Berrespen leiho bat agertuko da luzapenak behar dituen baimenen berri ematen dizuna. Arreta handia jarri honi, ziurtatu baimenak logikoak direla. Ados bazaude, egin klik luzapena gehitu botoian. Instalatu ondoren, ikonoa zure nabigatzailearen eskuineko goiko izkinan agertuko da. Ikusten ez baduzu, bilatu puzzle piezaren ikonoa, egin klik hor eta zure luzapen berriaren ikonoa finkatu ahal izango duzu. Beti bistan izateko. Eta hau da dena, ikusten duzunez, luzapenak oso tresna erabilgarriak dira Chrome nabigatzaileari ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Esaidazu eruzkinetan, zein den zure luzapen gogokoena edo zein probatuko duzun lehenengo. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu atsegin dut eta arpidetu zaitez tutorial gehiagotarako. Hurrengora arte!